egun habitatzen dugun sistema kapitalista neoliberalak arrakala ugari ditu. Bistakoak dira esaterako baliabide naturalen ustiaketa mugagabea, desberdintasun sozioekonomikoen areagotzea, iparrego desberdintasunak edo zaintza krisia. Arazo hauek ez dira berriak, aspaldian gelditu ziren agerian. Baina azken hamarkadan indartu den globalizazio prozesuak nabariagoak egin ditu, eta orain koronavirusak eragindako krisialdiak inoiz baino argiago azaleratu ditu. Gaur, ozen eta argi esan dezakegu, egitura ekonomiko eta sozial hau ez dela jasangarria. Iparrego desberdintasunaz ari garenean, ipar eta hegoaz ari gara. 15. mendean hasi zen kolonizazio abia puntutzat hartuz, gaur egunera arte nazioarteko sisteman eman den botere banaketa zalegia. Urteetan zehar eman den herrialdeen arteko interdependentzia desorekatu hau da, hegoaldeko herrien garapen autonomoaren oztopo nagusia. Kasu askotan, baita herrialde hauetan dauden gerra, pobrezia ekonomiko, giza eskubiden urraketa edota estatu autoritarioen arrazoi nagusietako bat ere. Are gehiago, gaur egungo nazioarteko erakundeek, munduko bankuak edo nazioarteko diru funtsak esaterako, eta baita enpresa transnazionalek ere desoreka honi eusten diote. Iparraldeko herrien aberastasuna mantenduz eta hegoaldekoak pobretuz. Desoreka honek milioika pertsona leku aldatzera edo migratzera behartu ditu ondorioz. Orain arte, gure jendartea merkatuetan eta logika neoliberaletan zentratua bizi izan da. Hau da, bizitzaren arlo eta lan produktiboan, esfera erreproduktiboa zaintzak alde batera utziz. Ekonomia neoliberalak ez dio erreparatu merkatuen eta pertsonen zaintza edo erreprodukzio lanen artean dagoen interdependentziari, eta azken lan hauek, bigarren mailako lan moduan klasifikatu ditu. Zaintza eta erreprodukzio lan hauek historikoki ordaindu gabeak izan dira, eta emakumeen esku erori dira, are ikusezinagoak bilakatuz. Feminismoetatik behin eta berriz esan da bizitzari ikusezinetik eusten zaiola. Hori gutxi balitz, baldintza prekarioetan egiten diren lanak dira gehienetan, ordaindu gabeko edo gaizki ordaindutako lanak alegia. Eskubide eskaseak edo eskubide bat ere ez daukatenak. Ezinbestekoak diren lan horiek emakumeen konturakoak dira nagusiki, eta emakumeen artean banatzen dira modu desorekatuan, klase sozialaren, arrazalizazioaren eta migrazio estatusaren arabera. Zaintza krisia egiturazkoa da. Horregatik da beharrezkoa paradigma aldatzea. Norbanakoaren autosufizientziaren sinesmenean oinarritutako eredu neoliberala aldatzea eta behingoz bizitza erdigunean jartzea. Privatizazioa estatuarenak ziren enpresa eta jarduera publikoak sektore pribatura transferitzean datza. Doktrina neoliberalaren klabetako bat da, ekonomia merkatuaren eskutzi eta estatuaren eskumenen murrizketan oinarritzen dena. Prozesu honek bizitzaren arlo guztien merkantilizazioa dakar, enpresa pribatuaren irabaziak areagotzeko helburuz. Uraren kasuan adibidez, azken urteotan agerian gelditu da oinarrizkoa eta beharrezkoa den baliabide komun honen merkantilizazioa. Espainiar estatuan esaterako dagoeneko ur horniketen erdia enpresa pribatuek kudeatzen dute, eta era berean, enpresa hauetariko gehienak bi korporazio handien kontrolpean daude, Agbar eta FCC. Hego Amerikan bestalde, bertako uraren kontrola enpresa transnazionalen esku gelditu da, eta hauek, etekin ekonomikoak ateratzeko helburu bakarrarekin, bertako baliabide hidrikoen jabe egin dira. Gaur egun, lau enpresa transnazional dira munduko zonalde honetan uraren ustiaketa eta purifikazioa kontrolatzen dutenak. Coca-Cola, PepsiCo, Nestlé eta Danone. Bertako komunitateek aldiz, ura eskuratzeko aukerarik ez duten bitartean. Burujabetza, herri edo komunitate batek bere erabakien arabera lurralde bat gobernatu eta gidatzeko duen ahalmena da. Beste modu batera esan da, lurralde eta komunitateen autogobernu eta autogestiorako ahalduntze kolektiboa. Gure bizitzen gaineko kontrola galdu dugu.
elikagaien, hezkuntzaren, osasunaren, etxe bizitzen, energiaren eta orokorrean gure bizimoduaren inguruko erabakiak hartzeko eta hauek gestionatu edo gobernatzeko gaitasuna gure eskuetatik urruntzen joan da pixkanaka. Izan ere, privatizazioak lurralde eta komunitateen oinarrizko elementu ziren horiek esfera pribatuaren esku utzi ditu, korporazio pribatuen esku. Honela, komunitateen eta bertako herritarren botere edo almen publiko eta politikoaren transferentzia esku pribatuetan gelditu dira. Erabakiak hartzeko eskumena, legeak egiteko abian jartzeko eta ebaluatzeko eskumena, erregulazioa, ekoizpena, distribuzioa, prozesu guztionek demokraziaren privatizazioa ekarri du, eta hau, estatua, lurraldea eta herrien burujabetza privatizatuz eginda. Nazio Batuen garapenerako programaren arabera, 250 familiek 2.700 milioi pertsonek bezain beste aberastasun dute. Hau da, gizateria osoaren erdiak bezain beste. Erakunde berdinak dioenez, gizateriaren 120%ak munduko baliabiden 180%a ustiatu eta hauetaz gozatzen du. Biztanleriaren gainontzeko 180%ak baliabiden beste 120%a euren artean banatu behar duen bitartean. Kapitalismoan, ekonomiak ez du komunitateen beharrak asetzeko funtzionatzen. Dirua egiteko prozesuetaz jabetu den gutxiengo baten mesedetan baizik. Datu hauek honako hau islatzen dute. Gaur egun munduko biztanleriaren 140%ak eguneko 2 dolar baino gutxiagorekin bizirauten du. Eta 1.300 milioi pertsona maila honetatik beherago kokatzen da. David Harvey antropologo ezagunak dioen moduan, hazkunde ekonomikoa aberatsentzat bakarrik da onuragarria. Adibide garbia da gaur egun hegoaldeko herrialdetan, Hego Amerikan esaterako, gertatzen ari dena. Herrialdeen barne produktu gordina azten denean, desberdintasun sozioekonomikoak areagotzen dira. Globalizazio ekonomikoak lanaren nazioarteko banaketa berri bat ekarri du, enpresa transnazionalen bitartez burutzen dena. Banaketa berri honek ekoizpen prozesua geografikoki bereizten du. Ekoizpenak leku bakoitzean eragiten dituen kostuen eta herri bakoitzeko lan baldintzen zein ingurumen arloan dauden lege edo erregulazioen arabera. Adibidez, ezaguna da Inditex bezalako enpresa multinazionalek euren produktuak India edo China bezalako herrialdeetan ekoizten dituztela, ondoren gure herrialdeetan garestiago saltzeko. Zergatik? India edo Txinan ez dituztelako legez langileen baldintza edo ingurumen erregulazioak errespetatu behar. Enpresa transnazionalek oinarrizko funtzio bat izan dute globalizazio prozesuaren edapenean. Gaur, mundu mailako merkataritzaren bieren enpresa multinazionalen esku dago. Honek ondorio lazgarriak ekarri ditu. Bai arlo klimatikoan produktu guztien garraioak eragiten duen energia kostu altuagatik eta baita langileriaren eskubideen urraketan ere. Azken hamarkadetan, klima aldaketa, biodibertsitate galera, edota deforestazioa bezalako prozesuak biziagotu besterik ez dira egin. Hortaz, agerikoa da inoiz ez bezalako krisi ekologiko batean gaudela, espeziaren eta planetako bizitzaren etorkizuna zalantzan jartzen duena. Krisi ekologiko honek ez du bakarrik klima aldaketarekin zerikusia, baizik eta oinarrizko baliabide naturalen agortzearekin ere. Eta agortze honen arrazoia azaltzea sinplea da. Gaurko eredu ekonomikoak hazkuntza mugagabea lortzea du helburu, muga fisikoak dituen planeta batean. Era berean, baliabide naturalen erauzketa geografikoki polarizatu da urte hauetan. Europan eta Ipar Amerikan, erauzketa erdira murriztu den bitartean, mundu mailako baliabide 60-65% artean, gainontzeko herrialdetatik ateratzen da. Bi mila eta hamazazpian migrazioen nazioarteko erakundeak argitara eman zuen, mundu mailan eta historian lehen aldiz pertsona gehiago bizi zirela hirietan landa eremuetan baino. Urtero, mundu osoan landa eremuetan bizi diren milioika pertsona hiri guneetara lekualdatzen dira, bai herrialde berdineko hirietara eta baita atzerrira ere. 20. mendean hasi zen landa eremutik hirietara bideratutako lekualdaketa masiboa, punturik gorenera iristen ari da urte hauetan. Gaur, Espainia eta Europa ustua hitz egiten delarik.
Hontan ere, kausak ez dira kasualak, egiturazkoak baizik. Enpresa handien mesedetan egindako nekazal politikak, landa eremuetako lan aukera falta, osasun eta hezkuntza zerbitzuen gabezia, edota garapen teknologikoa hirigunetara soilik mugatzea besteak beste. Kapitalismo neoliberalak ez du soilik egitura ekonomikoan eragiten, baizik eta maila filosofiko eta antropologiko batean ere. Honela, pertsona kontzeptuak definizio filosofiko eta zaugarri zehatz batzuk ditu gaur bizi dugun sistema honen baitan. Neoliberalismoan pertsona indibiduo bata, gauza bihurtzen da. Guztiz arrazionala den eta bere erabilgarritasuna maksimizatzera bideratua dagoen gizabanako bat. Egitura ekonomiko neoliberalak ez ditu norberaren eta norbere sormen almenen jabe diren pertsonak nahi, produkzio bideen jabentzako bere lan indarra emango duten indibiduak baizik. Hau da, kontsumoaren, merkatuaren eta beraz sistema ekonomikoaren menpe egongo diren gizabanakoak. Arazo hauen aurrean, gaur egun indarrean dauden balore eta bizimoduen kontraesanen aurrean, badago irtenbidea. Modu komunitario batean alternatibak eraikitzeko garaia da. Bizitzak erdigunean jartzeko, habitatzen dugun lurraldeaz berjabetzeko, gure herriak eta gure komunitateak gure erabakien arabera gobernatu eta gidatzeko garaia da. Bide luzea da, baina dagoeneko badaude Euskal Herri burujabe bat eraikitzen ari diren pertsona eta ekimenak.